Joango gara berria, gehiago, hemen daukagu Google Sites. Sortuko dugu webgune bat. Lehenengo gauza izena jarriko diogu. Eta hemen webguneari izenburua. Baina beste itxura bat eman beharko genioke. Hau da, ateratzen dena, joaten bagara. Hemen gaiak, eskuinean, plantilla bat eman dezakegu. Nik hau aukeratuko dut, hau erdian jarriko dugu, eta hemen nire izena jarriko diot. Hortarako bi klik egin gainean, testua, letraren tamaina, goiburua jarriko diot, eta erdian. Hau aldatu genezake, hemen ikusten duzue goiburu mota. Ni jarriko diot, iragarki banda, pixka bat handiagoa. Atzera joaten naiz, eta hemen honi irudi bat jarri dezaket. Kargatu dezaket nire ordenadoretik, eta nahi dudan irudi jarri dezaket, edo hautatu berak dauzkan batzu. Nik hauxe jarriko diot, lehenengo horrian nire aurkezpena jarriko diot. Testua sartzeko bi klik hemen nahi duen lekuan, eta hemen ateratzen zait testu. Nahi izan ezkero hemendik ere txertatu, eta hemen testu kuadroa jarri dezaket. Baina zuzenagoa da, lau hauek ateratzen zaizkit, bi klik eta testua. Tamaina aldatu dezaket, handiagoa, txikiagoa, nahi dudan bezala. Nor naizen, nun lan egiten dudan, eta portfolio hau zertarako egin dudan. Orain irudi bat igoko dut. Berriro, bi klik, egingo dut, kargatu. Ikusten duzue, ez dagoela osorik, honi ematen badiot, osorik gelditzen. Beste modu bat ere badago. Hemen txertatu nagoela, horrien plantilla badaukat, klik egiten badiot, honekin egin dezaket. Kargatu, hau da irudia sartzeko lekua, osoa jarriko dut. Testua, bigarren hau gehiago gustatzen zait, orduan hau zabatuko dut. Orain modulo bakoitzarentzat sortu behar dut azpiatal bat, webgunearen beste orri bat. Hortarako, orriak, orri bat bakarri daukat, joaten naiz hona, orri berria. Jarriko diot, egina. Eta horrela, beste guztiekin. Baina pentsa, nik egin behar ditudala B bat eta B2. Orduan, beste modu batera antolatuko nuke. Sortuko dut orri berri bat, B bat. Eta hauek sartuko ditut B baten barruan. Eta orain sortuko nuke B2. Eta hemen barruan beste 3 modulo. Baina guzti hauetan falta zait dominarena. Dominarena ere jarriko dut. Bueno, egin ditut, baina hemen akats bat egin dut. Konpontzeko 3 puntutxoak, propietateak. Listo, egitura osoa egin dut. Joaten naiz horri nagusira, horrela geldituko zait. Ikusteko nola gelditzen ari zaidan, emango diot honi, aurre biztari. Horrela geldituko litzaidake. Beste kontu bat, nik hau hemen goran beharrean navegazio horrian nahi badut albo batean euki, honi klik egiten badiot, navegazioa goran beharrean albo batean jarri dezaket. Honela gelditzen zait. Itxiko dut, eta ediziora berriro. Gero, gauzak txertatzen joateko, adibidez lehenengo moduluan nago, ebaluazio hezitzailearen inguruan. Eta hemen aurkezpen bat eta dokumentu bat osartu behar dut. Joango naiz webgunera, hemen jarriko diot zertaz doan. Hemen dokumentuak eta aurkezpenak driven daukadana sartzeko, egin beharko nuke hemendik. Sartu dezaket, aukeratu,
txertatu. Dokumentua txertatu nezazke edo aurkezpenak ere berdin-berdin. Nahiko banu ordenadoret igo dokumentu bat, bi klik egin eta igo. Eta hemendik igoko nuke irudi bat edo beste edozein dokumentu. Dagertuko litzake horrela. Komeni da hemen izenburua jartzea, orduan testu bat sortzeko, bi klik, eta testu hau hartu dezaket, hemen marratxo hauetatik, eta ekarri ona. Kontuan izan, Driveko bai elementu guztiak egon behar direla, edo norentzat partekatuta. Bestela, ez da ikusiko. Adibidez, goazen ikuste hau, egin nahi badut, irudi hau Drivetik sartu, lehenengo egin behar duana da, ondo partekatu. Emango diot honi, partekatzeari, eta mugatua ez jarri behar dut, esteka duten guztiek ikusteko. Egina. Eta gero, joango naiz hona, eta txertatuko dut. Eta horrela, edo nork ikusiko du. Zereginetan nire portfolioaren helbidea jartzeko esaten diate, beraz, hasieratik egin beharko dudana da argitaratu. Emango diot argitaratu, eta lehen aldian hau aterako zait. Hau izango da nire webgunearen, nire portfolioaren helbidea. Argitaratu, eta publiko dago. Bueno, publiko. Oazen begiratzea nola partekatuta dagoen. Partekatzeko aukerak, eta hemen ikusten duzue, hau horrela utzi behar da, editatzeko nik bakarrik, baino webgunea ikusteko ez ikastetxekoak bakarrik, baizik eta edonork publiko egin behar da. Bestela ez dute ikusiko. Egina, eta orain, bidali behar dudan, Moodleen jarri behar dudan helbidea ikusteko egin behar dut. Joan hona, ikusi argitaratutako webgunea. Eta hau izango da benetako helbidea. Beraz, nik egin beharko dut, kopiatu eta itsatsi Moodleen. Hurrengo atazan, egin beharko dut, joan horri honetara, eta hau kopiatu eta itsatsi Moodleen. Aldaketak egiten ditudan bakoitzean, onartzeko egin behar dut argitaratu. Eta hemen aldaketak agertzen dira, egin behar dudan bakarra da, berriro esan argitaratzeko. Eta horrela joango naiz, atalak egiten, eta helbidea kopiatzen eta itsasten Moodleen. Portfolioa nirea dela ziurtatzeko egin behar dut lizentziatu. Joango naiz bilatzailera, CC lizentzia euskaraz. Eta hemen ikusten duzue creativecommons.org euskaraz. Hemen behera joango gara, esango diogu lizentziatu nahi dugula material bat. Bale, hau inglesez dago, baietz, lizentziatu nahi dut, eta nik aukeratuko dut. Hauxe. Begira, zer esan nahi du honek, erabili daitekela, izena aipatu behar dela, baina helburu komertzialekin ezetz. Esango diot jarraitzeko, hemen jarriko ditut nire datuak, hemen gure portfolioaren helbidea, eta listo. Eta hemen daukagu kopiatzeko erreferentzia hau. Hau egin daiteke, eta hau soilik kopiatu, baina irudia ez da kopiatzen, orduan egingo dut honela. HTML, copy, eta joango naiz, da nire portfolioko horri guztietan ateratzeko, horri oinean itxatziko dut. Hemen ikusten duzu, ateratzen dela, horri oina, gehitu, bi klik egin, eta kapsulatu. Kapsulatu kodea, eta hemen itxatzi.
eta hemen agertzen zait. Lanaren izenburua, egilea eta ze lizentzia daukan. Argitaratu. Eta holaxe, ja hasierako kontu guzti hauek egin daukiko genituzke. Ea baliagarria zaizuen, agur.